Ezin dut ulertu nola aitortza behar duen egoera batek eta errealitate batek nola zapustu egiten den elkarrizketarako bidea, negoziaziorako bidea eta nola kudeatzen ari den egoera hau denen aldetik eskuetatik ies egiten digularik kudeak eta modu honek. Ezin dut ulertu estatuaren botereek zer jokabidea duten errealitate hau aitortu beharrean eta akordiorako borondatea erakutsi beharrean nola ari diren gasolina botatzen sua amatatzeko asmoz. Eta beharrezkoa ikusten dut. Beharrezkoa ikusten dut konpromisoa eta zoritxarrez atzoko diputatuen kongresuan ere bide hori ukatu egiten da, elkarrizketaren bidea ukatu egiten da. Beharrezkotzat jotzen dut, lehenbailen berehala denok alegin berezi bat egin dezagun bizikidetzaren alde, jakinik bizikidetzak behar duela aitortza eta bizikidetzak behar duela baita akordiorako borondatea eta horretarako elkarrizketa. Euskaditik eta gure esku dagoen guztia egiteko prest gaude, azken batean guztioi egiten digulako eragina.